Kaixo, hemen gare berriz, herri mugimenduen borroka molden inguruko elkarrizketa sortarekin jarraituz, gaurkoan Bilbon gare bakearen etxean eta gerraren aurkako aliantzen edo mugimendu ezberdinen inguruan arituko gara. Antimilitarismoan egiten dugu lan, eta bertan aliantza eta elkarlan piloa ditugu. Adibidez, azkenengoan daukaguna da eragozpen fiskalako plataforman, bertan hainbat talde gaudenak, 15 baino gehiago, eta hori adibide bat da, edo martxoan berriz BBren kontrako beste ekintza batean, beste hainbat taldeekin egin dugu lan, BBRGko plataforma, edo Centre de la Sekoak berekin egin genuen lan. Orduan beti egiten ditugu gure lana normalean kolaborazioetan egiten da, aliantzatan edo olakoatan. Armi-arma, nahiko talde berria da, bakearen etxeko aterki honetan kokatu dezakegu, eta bere izenak esaten duen bezala, nahi du jorratu feminismoa eta antimilitarismoaren arteko intersekzio hori. Nik aipatuko nukeen aliantzarik garrantzitsuena edo esanguretsuena izango litzateke 2018ko abenduan, 17koan, hor sortu zen bakeportua koordinadoran bildu ginen, Euskal Herriko talde feminista gehienak esango nuke. Eta horren ondorio igual ikusgarriena edo adierazgarriena izan zen Santurtziko portuan egin genuen martxa. Batzorde hori edo komisio hori sortu zen ongi etorri errefuxiatuak taldearen barruan beste komisioak bezala. Beste komisio ezberdinak ere badaude ongi etorri taldearen barruan, eta hori da komisio berri bat edo sortu zen orain urte bat eta erdi edo halako zerbait. Eta hor barruan gaude, ongi etorri errefuxiatuak taldearen jendea, alde batetik, beste aldetik Ken Mok Bilboko antimilitarista taldeko jendea ere, eta gero batzu por libre ere gaudenok edo. Ni antimilitarista edo insumisoa izan nintzen nuen dela asko, baina momentu honetan ez nengoen militatzen, ez gauza batean ez bestean, baina sartu nintzen komisio horretan, gure aliantza da, edo importanteena, edo, ez dakit, ekintza edo esparru antimilitarista izanik, gure aliantza importanteena da Ken Mok taldearekin, bai. Pixkatze zuen ustez, aliantza ize bereizgarri edo erantzten diozu, ez? Esperientzia hauetan oinarrituta, zintzu dira zuen ustez, aliantzen edo elkarlan horien bereizgarri nagusi? Nik esango nuke aliantzak badaukala sakontasun handiagoa, aipatu dituzun beste hitz batzuekin konparatuta. Nik uste dut elkarlana edo sarelana edo saretzea beti daukagula gure izaeran bertan. Baina aliantzek eskatzen dute nolabaiteko sakontasuna, iraunkortasuna, nik uste dut ere denborak markatzen duela aliantzaren izate hori. Eta, ez dakit etimologikoki ez nuke, ez dakit ze ezberdintasun egon daiteken, baina nik uste dut hori, aliantza hitzak sakontasun handia duela. Eta, esaten dugunean, beste herri mugimendu bat edo beste talde bat gure aliatua dela, horren atzean badagola, indarra, elkarlana baino gehiago, koordinazioa baino gehiago, nik hortik ikusten dut ezberdintasuna. Agian bai, borrokak nahiko berdinak izan beharko litzateke, adibidez, Ken Mokekoek Centre de la Sekin aliantza oso ona deko, oso potoloa, baina zergaiti da, Centre de la Sen bai antimilitarismoa jorratzen dutelako, edo bankarmatua eta guzti hori. Orduan,
Alizak esan duena, iraunkortasuna eta sakona izan behar da. Elkarlan bat berriz, agian helburu konkretu bat lortzeko, adibidez, ikusten badugu guk, Iruñean zeo zer egin behar dugula, antimilitarismoarekin lotuta dagoena, baina gu Bilbotik joan da, infrastruktura aldetik, logistika aldetik, ezin badugu, agian han ezagutzen dugu norbaitekin, kontaktuan jartzen gara, egia da beste mok bat dagoela, baina igual horiek ezin dute, beti bilatzen da, igual, baina hori izango litzateke elkarlan bat, kolaborazio bat. Baina aliantza, ez dakit, nahiko hitz handia da, ez? Eta hori, baina guztia garrantzitsua da, beti behar duzu elkarlana, kolaborazioa, edo aliantza dena delakoa lana aurrera ateratzeko. Zer egiten du gerra hemen hasten da, pixkat batzorde hortan zuretzako, hor dauden kolektibo ezberdinen artean, apur bat aliantza espazio horren bereizgarri nagusia zuretzako pixkat, zure ikuspegiti zeintzu dira? Egia esan, ere, naiz eta aliantza majua esan Kenmok taldearekin, eta, bilera guztietan eztabaidatu portuaren inguruan, eta zer egin, eta zer ez egin, oso azkarra izan zela dana. Eta ez genuen izan denbora artikulatzeko hauge bezala, hauge da adibidez Bake Portu Feministak oso artikulazioan egin zuten eta oso azkar, eta benduaren 16an egin zuten kriston manifestazio hori, ez? Milaka pertsona, mila pertsona baino gehiago, egon ziren, eta gu batez ere egin genuena zen segimendua. Bari itsas enpresaren edo nabieraren, Saudi Arabiako nabieraren ontzien segimendua egin genuen, eta salaketa. Eta horri esker, nik esango nuke lortu genuela botatzea, Santurtziko portutik botatzea eta joan zen Santanderrera. Kurritzen zait ere, testu inguruak markatzen dituela nolabait aliantzak ere. Ze aliantzak izan daitezke espontaneoak, naturalak, baina izan daitezke estrategikoak ere bai. Eta azken aldian ere Euskal Herrian gertatu izan diren gauza batzuk errestu dute nolabait aliantza hoien sortzea. Orduan, hor maila ezberdinak egon daitezke ere bai. Normalean aliantza baten atzean badago baita ere helburu berdina lortzearena, baina, agian ez da dana konpartitzen, igual bidean disolbatu daitezke aliantza batzuk, berriak sortu, eta nik uste dut hor ere, aitortu behar dugula, testu inguruak asko markatzen duela. Igual garai batean, Kenmokeko aliatu bat izan zitekeen beste talde antimilitarista bat, eta gaur egun, testu inguruak eraman gaitu zuk aipatzen zenuen eszenario horretara. Bai, adibidez, Kenmokek ongietorri errefuxiatua sortu zenean, eta talde hori ezagutu zuenean, ia da, hemen gure aldean eta ezagutzen dugu jendearekin sortu zela, orduan, Kenmok esan zuen, hor parte hartu nahi dugu, ikusten dugu gure borroka hor, edo gure mezua hor zentzua dekola, eta hor zabaldu zen gure mezua, OEkoek hartu zuten, bereganatu zuten, eta gero hainbat gauzekin, bai Bake Portukoa, bai Ines Robertsekin, sortzen da apur bat komisioa. Ze pentsa asamblea hauetan pioa jendea, hori artikulatzeko oso zaila da. Orduan, bai, estrategikoki sartu zen, baina hortik ateratzen da komisio bat, eta azkenean komisio hori esan dezake bizitza bakarra dola, bere baditu bere autonomia hori da. Espazio normalean aliantzen eremuetan ere ez, elkarlan talde eragile ezberdinen arteko elkarlan esparruak izaten dira, eta hor kultura, lan egiteko molde eta ritmo eta jatorri ezberdinetako familia ideologiko aniztasuna egoten da, orduan pixka eta azaldu iguzue, aipatu dituzuen horietan, ze zailtasun izan dituzuen koordinazio edo helburu espezifikoak lortze aldera sortu dituzuen lan esparru horietan. Zeintzuk izan dira aliantza esparru horien zailtasun nagusia? Kenmok ezaguna da bere jarduteko modua asamblearismoa dira. Eta asamblearismoaren bitartez uste dugu dela modurik onena, hoberena eta ia bakarra. Orduan egia da guk hori jartzen dugula mailan, eta adibidez gure taldekide batek
LGA badoa eta han erabakitzen bada zeo zer, han erabakitakoa ez da itxita, ekarri behar du gure taldera eta erabaki. Orduan, astero batzen garenez, gauzak molteltzen dira batzutan, eta egia da igual batzutan erabaki behar dela momentuan. Hori ulertzen dugu eta logikoa da. Baina egia da hori dela gure modua eta uste dugu gauzako lan hobeto lantzen direla. Askotan modu asambleario batean lan egiten duten talde horiek uste dute asko moteltzen dituztela prozesuak. Horren konpleju apur bat ere badago. Eta bestetik badago harrotasuna, nolabait, ze batzuk erabaki dute, asamblearismoa dela beraien erabakiak hartzeko modua. Orduan, hor batzutan bi erritmo horiek uztartzea ez derreza izaten. Eta gero nik uste dut, asamblearismoak ere behar duela ikasketa prozesu bat, behar duela denbora, eta orduan, olako talde berrietan armiarman ere gertatzen zaigu, armiarmara bildu zaigu jendea, igual orain arte, ez dena gizarte mugimenduetan egon. Eta orduan, horretan ere ikasi behar dugu elkarrekin, nola hartu erabakiak modu inklusibo batean, eta hor batzutan desajusteak eta zailtasun batzuk sortzen direla uste dut. Instituzioekiko jarrera. Hori bai aipatuko nuke Ken Moken taldearen kasuan adibidez, instituzioekiko jarrera edo oso argi daukatela nolabait bere funtzionamendua edo autonomoa dela, ez dela gauza gehienetan ez daudela doz instituzioekin, eta orduan gauzak egiten dutela bere kabuz, eta egin behar diren moduan, ni ados nago ere horrekin. Baina kasu horretan adibidez, nola zen? Aitamari itxasontziaz. Aitamari erreskate itxasontziaren kasuan, egin genuen konzentrazio bat, edo ekitaldi bat egin genuen, eta hor Aitamari jaso du Eusko Jaurlaritzaren laguntza, eta instituzio batzuen babesa ere, orduan hor Kenmok taldeak ez zuen argi hor sartzea, eta azkenean ezen sartzen, eta ez da ezer gertatzen gauza batzuetan, balkarrikin gaude, eta beste batzuetan ez. Gure lan egiteko modua desobedientzia dea, orduan ezin gaitezke egon politikoekin batera, instituzioekin batera. Orduan zentzurik ez daukan guretzat. Eta nik gero beste maila batean, ez dakit zailtasun bezala izendatuko nukeen, baina nik uste dut aipatzea ere interesgarria izan daitekela, badaudela batzutan, ez dakit liskarra ere hitza den, baina desajusteak ere nortasunaren kontuarekin, ezta? Askotan, eta nik uste dut bakeportu feministaren baitan ere gertatu izan dela, askotan oso garrantzitsua iruditzen zaigula, nortzu gara, norarte iristen da gure taldea, inkluso aliantzak egiten ditugunean nortzu gauden aliantza horietan, eta horrek batzutan, talka egiten du, baita ere gaur egungo parte hartze edo militantzia igual likidoago hoiekin, ezta? Orduan, nik uste dut horre ere zailtasun batzuk izan ditugula. Behintzate armiarmaren barruan, eta esango nuke beste koordinazio espazioetan ere bai. Oraindik ere, nortasunaren edo jakitea zeren parte garen, nortzu garen, eta zeintzuk diren aliatuak, eta zeintzuk ez, eta zeintzuk dauden hor ertzeetan, behar dugula, ezta? Eta askotan, horrek ere, igual esklusio batzuk sortzen ditu, eta nik aipatuko nuke zailtasun bat bezala. Eta sarretan igual ere aipatzen da, ezberdinen arteko eremu horrek behar bada, helburu politikoei begira, erritmoa direla, edo sortzen den aniztasun horren kudeaketak, apur bat moteltzen duela eraginkortasunaren ikuspegitik, eta behar bada aliantza esparru horrek zehazten dituen helburuei begira, ez dela askotan igual eraginkorra, eta horrek moteltzen duela, edo askotan igual batek indar gehiago duela bestiak baino, eta horre sortzen direla desorekak, ez dakit, ze valorazio gogoeta. Nik uste dut kasu honetan, gerraren kontrako movida handi honetan, badagola helburu bat, igual ez dena oso esplizitoa, baina nik uste dut denok daukagula nahiko garbi, eta dela jendea biltzea gurera, sensibilizatzea. Orduan, igual helburua ez gara oso eraginkorrak helburu zehatz bat lortzen, igual ekintza borobil bat egin, baina bidean aliantzek bermatzen dute nolabait hori, difusio lan hori, sensibilizazio lan hori, eta orduan
esango nuke hori ez dela zailtasun bat, edo bintzat nik ez dut bizi izan zailtasun bat bezala. Egia da ere, naiz eta batzutan helburu konkretuak ez ikusi edo ez lortu edo ezin nolabait jakin lortu diren edo emaitzak nahi ditugunak direnak edo ez, baina oso importantea dela hori elkarlana eta informazioa egotea eta difusioa. Ze asko lortu da nire ustez aurten eta pasaden urtean difusio aldetik. Ze armagintzaren asuntoa zegoen guztiz ahaztuta herri honetan. Naiz eta Gasteizkoak taldeak horretan egon eta jarraitzen dute lanean bain dela 30 urte hori egon dira. Baina aurten eta pasaden urtean, Ignacio Roblesi esker ere esan behar da, edo portuan gertatu denari esker, esan behar da, nolabait, difusio handia egon dela gai hauetan eta medioetan ere. Eta gero, esango nuke ez bakarrik aliantza edo aliantza iraunkorra baizik eta elkarlana edo kolaborazioen aldetik esan behar dugu komisiotik edo gure batzordetik ere beste herrialdetako eta Espainiako inkluso taldeekin egon garela kontaktuan eta haiekin lanean, Pasaje Seguro Santanderren adibidez, ze hemendik Saudi Arabiako ontzia joan zenean Santanderrera, hasi ginen, ja geneukan kontaktua, baina hasi ginen haiekin lanean Santanderren protestak egiteko kargen kontra, edo armen kargen kontra. Burgosen ere, ze Burgosen dago Espal, esplosiboen enpresa dago hor, eta hor daude Burgos con las personas refugiadas, eta talde horrekin ere lan egon gara. Eta gero, egin genuen dokumentalari esker, aukera izan dugu, joateko Madridera, Bartzelonara, Valentziara, eta talde ezberdinekin, kontaktuan egoteko, gure sarean nolabait zabaltzeko, edo irekitzeko, edo handia egiteko. Adibidez, norarte ertzen gara, zen da gure publikoa. Onarte, ez gara ertzen gazteak edo intzimusiarekin zer dakienarekin edo lan, baina justua zen. Eta adibidez, oerekin batera, hasi zenean lanean, hori izan zen bosgorarelo bat, oso handia. Orduan, esan dezakegu apur batez, zuei entzun da, aliantza edo elkarlan esparru hauei esker, borroka eremu hau indartu edo egin dela, eta hori izan daiteke behar da lorpenetako bat. Nik uste dut bat aipatu dugula 60 gainera nahiko ilusioarekin inkluso, eta da hori, zabaltzearena. Eta nik esango nuke, aukera izan dugula baita ere, horren bitartez gai berriak ekartzeko transversalak ziren gaiak, benetan jorratzeko, eta feminismoarena nahiko kontu argigarria da zentzu hortan, edo esanguratsua. Honen ondorioa da, emakume batzuk nahi dugula izan, gaia zehazki jorratu nahi dugula. Feminismoa eta antimilitarismoa, eta jakin, zer dagoen horren atzean, zer egin dezakegun, horrek elikatzen du baita ere, eta helburua hobetzen du. Ni ere moduan jarriko nuke martxoan Getxon gertatutakoa. Etorri zela armadako itxasontzi hori, eta batean, bagonekan argi, bai armi-arma, bai LGA, bai Kenmok, bai denak, horregun bar ginela. Bakoitza bere saretik hasi izan lanean, horregun ginen, nik badakit kentza zuzen horretan, gondako jende asko inoiz ez eragon ekintza batean. Nik aipatuko nuke, hori, Kenmok taldeak badaukala gauzak edo ekintzak egiteko modu bat beti izan duena oso interesgarria, performance modukoak direnak edo artibismoa edo ez dakit. Aliantza honen ondorioz nik esango nuke, badaukago aukera, halako ekintzak ere egiteko, zaiek aportatzen duten nolabait, esperientzia hori, halako ekintzak egiteko, ez? Eta baita ere, gazteria, ez dakit nola esan. Diferentzia generalizionala dagoela, hori esan behar da, eta moken badago jende gazteagoa, ongietorri refuxiatuak taldean baino, eta orduan ere mistura hori, egotea jende gaztea ere, eta ekintzak beste moduan egiteko aukera hori, ez dakit, gauza berriak ekartzen ditu,
eta oso interesgarria da. Nik uste dut beste gauza bat aipatu behar dugula. Kasu honetan aliantzek albidetu dutela jende askorentzako, munduan gertatzen ari diren gauza, olako tragedia eta olako gauza handien eta gogorren aurrean, zeo zer egiteko bidea. Osa, nik uste dut hori ere oso importantea dela. Hori zaila da talde bakar batek egiten duenean zeo zer. Ez baldin badago identifikazio askorik talde horrekin, pues zaila da parte hartzea. Nik uste dut kasu honetan aliantzek hori albidetu dutela, eta orduan biderkatu dituzte baita ere parte hartzeko moduak. Osa, parte hartzeko modu bat izan daiteke eragozpen fiskala egitea. Hor badaukagu aukera bat. Beste bat izan daiteke martxa batetara joatea edo manifestazio batean parte hartzea. Beste bat izan daiteke ekintza zuzen bat aurrera eramatea horrek dakarren arriskuekin ere bai. Jendeak gero eta gehiago mugitzen ari da, eta aliantzak hori albideatzen du jende oso desberdina bateratzea. Ze irakaspen ateratzen dituzuen igual esperientzia honetatik, edo zer nabarmenduko zenukete apur bat, beste Euskal Herriko beste herri mugimendu eta esparruei ze ekarpen egin dion behar bada, ekimen honek edo aliantza edo ezberdinen arteko elkarlanak, ez dakit. Aldaketa batzuk eta eraldaketa neurri txikian bada ere posiblea dela. Eta horrek ere, itxaropena ematen digu, nolabait bide honetan jarraitzeko, nik horrekin geldituko nintzateke. Bai, fruituak, igual momentuan ez dira ikusten, baina adibidez antimilitarismoak gero eta gehiago entzuten da komunikabideetan, jendea kontzientzia gehiago deko. Batez ere, debate hori kaleratzea lortu dugula, eta jendeak ezagutzea. Ze jende asko ezekien hemen armak egiten direla, eta arma asko egiten dira. Orduan, jendeak orain badaki, edo ezin du esan ez dakiela, behintzat. Eta gero, emaitza konkretuak egon dira, baina baita ere lortu dugula nire ustez da sare bat, ze orain gauza egiten ditugu Gasteizkoak taldearekin, gero beste batzuekin Baskoitiko antimilitaristarekin ere da badaukagu kontaktua. Gero aurten edo, pasaden urtean Donostin sortu zen beste talde berriarekin ere bakekintza antimilitarista, hori zena. Eta gero Markinako jendea ere borrokan dago oraindik lanean dagoen fabrikaren kontra. Ze igual, eman dugu oso mezu positiboari gara transmititzen, eta ez dut esango bidea erreza izan denik, eta ez da erreza izango segurazki, baina nik garbi utzi nahi dut ez garela inozoak ez da ere, badakigula gizartearen parte handi bat ez dagoela olako, edo ez daukala olako kontzientzia, edo ez dela gehiagin interesatzen gai hauengatik. Hala ere, nik uste dut zabaldu dugula, eta iritsi garela, igual inoiz, ez dakit, igual hori gehiagi esatea da, baina lortu dugula mezua zabaltzea, baina hori, argi utzi nahi nuke badakigula, ez garela inozoak zentzu hortan, ze batzutan ematen du badakigula oraindik bidea badagoela, eta segurazki ez garela inoiz gehiengoa izango. Getxoko egun horretan oso agerikoa izan zen, gu geunden, esango nuke laukatu ginela, eta kola izugarria, milaka pertsona, gainera itxoiten hori ikusteko. Hala ere, nik uste dute, duintasunez gainera, horretaz jabetu ginela, hor daude, gu bagauden beste movida batean, eta gure mezua hoiei ere komunikatu nahi diegu.